Giza, familia humana, 2026 tailerrak. Vitoria-Gasteizko Gurutze Santuaren komentuan egindakoak, esperientzia eraldatzailea izan dira. Kanpo zorra ez da balantze bateko zifra hotz bat soilik. Mundu osoko milioika pertsonen etorkizuna oztopatzen duen zama politiko eta soziala baizik. Hezkuntza arloan, tailerra ezinbestekoa da zorra erloju bomba bihur daitekeela ulertzeko. Mailegen interes ordainketak kudeatu ezin direnean, gobernuek murrizketak egin behar izaten dituzte osasuna eta hezkuntza bezalako sektore kritikoetan. Ez da kontzeptu abstraktu bat. Pasaporte, bat eta QR kodeak erabili denituen. Hainbat txoko bizitatzen genituen bitartean, mugarik gabeko musikariak, Caritas eta Beraka bezalako GKE ekin elkarreragin genuen, gure erosotasun eremutik atera eta justizia sozialaren aldeko borrokan protagonista bihurtu gintuzten galderei aurre eginez. Gure egungo ekoizpen eta kontsumo sistemak, 800 milioi pertsona ingururi eragiten dien gozea desagerraraztea eragozten duten bidegabekeriak iraunarazten ditu. Tailerrek azpimarratzen dute, kanpo zorra ez dela arazo ekonomiko bat soilik, baizik eta garapen bidean dauden herrialdeen hazkundea oztopatzen eta krisi sozial sakonak sortzen dituen oztopo bat. Nekazaritza jasangarria, merkataritza justua eta baliabideen erabilera integrala ezinbestekoak dira benetako giza familia bat sortzeko. Non garapena ez den lortzen, planetaren baliabideak irentzi edo beste nazioak zapalduz. Kristau balio sendoetan inspiratuta, jarduera honek inoratzean geratzen ez den mundu bat eraikitzeko erronka indartzen du. Gure patua besteenarekin lotuta dago, batez ere laguntza eta babes handiagoa behar duten ahulenekin. Gazteok aldaketaren eragile aktiboak gara, ez ikusle hutsak. Garenok, Elizbarrutiko misioak eta Manos Unidas bezalako erakundeen lanari esker, itxaropena elikatzen dugu ahulenengan eta elkartasun globalaren taupadak bizirik mantentzen ditugu.